Kaixo, arratsalde eta ongi etorri gaurko itzalira. Gaurkoan, izenburua babestu zure identitate digitala, bakoitzaren nolabait identitate interneten nola babestu ezakegun edo honen inguruko gomendio batzuk aipatuko ditugu, bale? Beti bezala, zalantzarik edo baldin baukazute, komentarioen atala daukazue komentatzeko eta naizan ben behiratzen joango naiz zalantzaiek argitzeko, bale? Bizigaren aro digitalean, interneteko bidezko navegazioa pertsona gehienentzat eguneroko jarduera bihurtu da. Hala ere, konektitatea, handitzarekin arriskuak eta mehatxuak ere bai sortu dira. Egoera honek gure segurtasun digitala arriskuan jarri dezake. Jarraian, gidoi oso bat aurkeztuko dugu gure aholku eta komenduekin. Bai pribatutasuna, bai lineako segurtasuna babesteko. Azkenean gaur egun zer gertatzen da, hasteko segurtasuna, eguneko segurtasuna ez da existitzen, ez mundu digitalean, ez da eguneroko bizitzan kalean, bizitza analogikoan deitu dezakeguna, eguneko segurtasuna ez da existitzen eta digitalki ez da excepzio bat, eta hori argituko behar dugu. Hortik aurrera, bakoitzak nolabait arrisku horiek mugatzeko aukerak badauzkagu, eta erabaki horiek hartzeko aukera daukagu pertsona bakoitzak, eta horren inguruan pixkat hitz egingo dugu. Internet bidez arrisku hauek azkenean handitu egiten dira eta behar duguna da nolabait trabak eta gehiago jarri nolabait arazoiek sortu ez daitezen, Interneten segurtasunez nebatzeko gomendioak, hasteko gure dispositiboak eguneratuta mantentzea, gure sistema eragilea eta gure aplikazioak eguneratuta edukitzea. Ziberdelitu gileak ustea ditzaketen ahultasunak saihesteko. Azkena ze gertatzen da, badago jendea nolabait sistema eragileak, hau da Windows, Android, iOS eta sistema eragileak aztertzen duzten pertsonak badaude, eta aplikazioen segurtasuna aztertzen duenak ere, Hau egiten dutenean, hau da, sistema eragile eta aplikazioen segurtasuna edo sistema berak aztertzen direnean, hauen segurtasuna neurtu egiten dute, nolabait, eta sisteman funtzionamendua aztertu ondoren, sistema ez dira perfektuak, eta segurtasun ahultasunak edo nolabait topatzen dituzte, Eta deleitu gileak, gero ahultasun horiek nolabait esplotatu egiten dituzte, beraien beharretarako, eta erabiltzaileen galerarako, Beraz, sistema eragileak eta aplikazioak aktualizazioak eskaintzen dituztenean, gomendioa izaten da aktualizatzea, topatzen diren ahultasun horiek nolabait konpontzen dituztelako aktualizazio horiek. Ez bakarrik funtzio berriak eman, baizik eta segurtasun ahultasun horiek ere konpondu egiten dituzte. Beraz, lehenengo gomendioa, bai aplikazioak eta bai sistema eragileak eguneratuta izatea. Gero, pasaitza segurak sortzea. Letra larrien eta xeen zenbakien eta karaktere berezien kombinazioa duten pasaitz sendoak erabiltzen direla ziurtatzea. Hemen, pasaitzak eskatzen dituzten sistemak kondizio batzuk planteatzen dizkigute, eta pasaitz hori eskatzen digute ezaugarri zehatz batzuk izatea. Orduan, hasteko eskatzen dizkiguten ezaugarririk argi eduki behar dira. Gomendagarriena zer da? Letra maiuskula eta minuskulak izatea, zenbakiak ere izatea, eta karaktere bereziak izatea. Karaktere bereziak zer izan dituzke? Asterisko, puntu, koma, gidoia, barra baja, guzti hauek nolait karaktere bereziak bezala ezagutzen dira. Beste batzu gehiago ere badaude, baina adibidez zela horiek aipatu dizkizuet. Hemen arazoa da, sistema batzuk bakarrik
lau hauen 2 edo 3 eskatzen dituztela, bale? Eta ez dute aukera ematen laugarren hori erabiltzea, bakarrik beraiek nahi dutena. Hau da, eman daiteke kasua bakarrik letrak maiuskulak eta minuskulak eskatzea eta zenbakiak, bale? Baina ez karakter bereziak eta karakter bereziak sartzen saiatzen baldin bada, baliteke ustea edo ez sistemaren arabera, bale? Normalan izaten da gutxienez letrak, bai maiuskulak eta minuskulak, eta zenbakiak onartza. 3 gauza horiek onartzea izaten da ohizkoena. Hortik aurrera, kasu batzuetan karaktere bereziak onartu egingo dira, beste kasu batzuetan ez. Eta hori, sistema jartzen duen enpresaren araberako izango da, bale? Gomendagarriena 4 ezaugarrien kombinazio izatea, bale? Hortik aurrera, geroz eta karaktere gehiago izan, geroz eta zailago izango da pasahitz horren segurtasuna nolabait haustea, bale? Beraz, gauza hauek kontuan izan. Badakit gaur egun pasahitz asko gomendioen artean ere ze izaten da, pasahitz berdinean danerako ez erabiltza zergatik. Norbaitek batek edozein zerbitzutako pasahitz hori ezagutu ezkero, beste guztietan probatu beharra dauka, eta beste guztietan sartu egingo da pasahitza berdina baldin bada. Bale? Arazoa, gaur egun pasahitz asko dira, eta denetan pasahitz ezberdinak jartzen baldin baditugu, guzti hori gogoratzea, ezinezkoa edo oso zaila izaten da. Beraz, hortarako badaude pasahitz kudeatzeko programak eta horrelako gauzak, hemen bakoitzak aukeratu zer egin, baina, kasu honetan gomendioen artean pasahitz seguruak jartzen, Beste gauza bat, bi faktoren autentifikazioa erabili, doble factor de autenticación bezala ezagutzen dena. Bi faktoren autentikazioa bigarren egiztapen urratsa beharko du, gure telefonoa bidalitako kode bat bezala, eta horrek zaildu egiten du gure kontuetara baimenik gabe sartzea. Hau da, sistemak 2 aldiz konprobatzen du benetan gu geu garela, sartzen gaudenak eta ez beste pertsona. Orduan, lehenengo pauso baten adibidez, erabiltzailea eta pasahitza galdetzen digute, horrekin lehenengo autentikazioa egiten digute, eta hurrengo pantailan bigarrengo autentikazioa egiten digute. Nola? Telefonora mezu bat bidaltzen digute, SMS bidez edo email bidez, edo, abisu bat notifikazioa jartzen digu, nolabait gu verifikatzeko gu geu garela, telefonoan baietz esan da, edo bidaltzen digute kode hori sartuta, bigarren autentikazio faktore hori, modu askotakoa izan daiteke, Normalean adibidez, korreoko kontuak aukera hau, kenduta izaten dute, baina badaukate aukera kontuaren konfigurazioan sartuta, bigarren faktore autentikazio hau aktibatzeko aukera hori izaten dugu, Beraz, gomendio bezala, aukera hau baldin badago, erabiltzea gomendatzen da, Segurtasuna handitzeko. Beste bat, konexio seguruak erabili, Ziurtatu webguneak HTTPS protokoloa erabiltzen duela, Gure gailuaren eta web zerbitzarien arteko komunikazioa zifratzen duen, hau da, HTTPS zerbitzu honek nolabait informazioen enkriptazio bat erabiltzen duela egiaztatzen dugu, Saiestu babesik gabeko wifi sare publikotara konektatzea eta kontuan hartu VPN bat erabiltzea gure onlineko komunikazioak seguru eta pribatu mantentzeko. Hau da, wifi publikoetan zergatik ez da gomendatzen konektatzea? Bazkenean wifi publiko, edozein wifi-tan konexioa inalambrikoa da. Hau da, kablerik ez da behar zuzenean konektatuta toki batera, wifi konexioaren inguruan egonda nahikoa da, Baina, zuk ez dakizu pareta baten atzean dagoen, edo zure azpian dagoen, zure gainean dagoen, ez dakizu wifi hortara konektatzen den jendea non dagoen. Beraz, ez dakizu nor dagoen sare berdinera konektatuta, eta, zure segurtasuna nolait murriztu egiten da. Beraz,
Wi-Fi sare publikoetan konektatzen garenean, hasteko gomendioa da ez konektatzea, eta beste aukerarik ez baldin badago, Wi-Fi publikoetara konektatzen baldin bagara, kontuz ze informazio sartzen dugun gure partez, Wi-Fi horiek erabiltzen gaudenean, bale? Ze azkenean, segurtasun aldetik, ez da hain segurua. Eta VPN-en kontuan antzeko gauza gertatzen da, gauza da, VPN-eko kontu hauetan, noraino daukagu segurtasuna, oda badakigu VPN hortan ze segurtasun dagoen, ez da, baina, suposatzen da, segurtasunak eitzen dutela, bale? Beraz, gomendio bezala, hasiera batean, VPN-a erabiltzea, bale? Doako VPN-ak erabiltzea ez da gomendagarria, azkenean, horratzetik ere ez dakigulako zer dagoen, bale? Baina, bakoitzak erabaki dezala zer egiten duen. Interneten sorrenak, nabiatzeko gomendio gehiago, kontuz ibili mezu elektroniko eta esteka susmagarriekin. Mezu bat jasotzen badugu eta bidaltzailea ez ezaguna bala da, edo edukia susmagarria bada, saiestu esteketan klik egitea edo erantsitako fitxategiak deskarratzea. Eta kontzeptu hau gauza askotara aplikatu ezakigu. WhatsApp, Telegram, e-maila, bale? Hau da, informazioa jasotzen dugun edozein sistematan, mezu hori bidaltzen duen pertsona ezagutzen ez badugu, kontuz. Bale? Eta ezagutzen baldin badugu ere, kontuz. Ze azkenean, bidaltzailea ezagututa ere, fitxategi hori ez dakigu berak sortu duen, edo beste norbaitek sortu duen, eta berari iritsi zaio ez dakigu nola, eta gero berak zuri bidaltzen ez du. Baina fitxategi horren sortzailea ez dugu ezagutzen. Beraz, gauzak bidaltzen dizkigutenean, kontuz. Eta estekak bidaltzen dizkigutenean ere, kontuz. Ordenagailuaren kasuan, badakizue, xagua estekaren gainean jarrita, normalean, nabigatzailearen azpikaldean, esteka horrek zein webgunetara bidali behar digun erakusten digula. Telefonoaren kasuan hori ez da posible. Beraz, estekak bidaltzen dizkigutenean ere, kontuz ibili, ze hor egoten da arrisku handienetariko bat. Deskargatzen ditugun fitxategiak exekutatzen ditugunean, da irekitzen ditugunean, orduan birusak aktibatu daitezke. Eta estekatan klikatzerakoan, azkenan webgune bat iriki daiteke, eta webgune irikitzerakoan ere, automatikoki, zehozer exekutatu egin daiteke, eta exekutatu daiteken beste zehozer, birusa izan daiteke. Birusa kontzeptu orokorra bezala erabiltzen ari nez. Horren barruan, virus ezberdin asko sartzen ditut, mota ezberdintakoak, troianoak, edo rutak, edo mota askotatako virusak, segurtasun software fidagarria eduki, antivirusa eta firewall funtsezkoa da gure sistema online mehatxu posibilitatetik babesteko. Gaur egun, sistema eragileak, batez ere ordenagailuen kasuetan, badaukate firewall eta antivirus txikit bat. Hori ez izatea baino bada, baina izan ezkero gomendatzen da beste antivirus bat jartzea. Kasu honetan, doako bertsioa dauzkazue, ordaintzeko bertsioak ere dauzkazute, ordaintzeko bertsioak segurtasun sistemak gehiago ekartzen dituzte, doakoak baino. Hori ere, argi eduki behar da, ez dira gauza berdina. Zati bat bai, baina orokorrean ez dira produktu berdina. Beraz, hor ere, bakoitzak balaratu behar izango du, zer egiten duen bere sistemen segurtasunekin. Antivirusak eta firewallak egiten dutena da, nolabait, zure ordenagailura iristen den edozer gauza aztertu egiten dute, internet bidez iristen den informazio hori aztertu egiten dute, eta biruseren bat detektatzen bali dute, zuzenean mozo egiten dute, eta abixetu egiten dizute. Eta firewalla, antzeko zer egiten duela esan dezakegu. Bien artean, nolabait, internetetik datorren edozer gauza, eta internetera bidali behar dugun edozer gauza, nolabait kontrolatu egiten da. Zergatik esaten dut internetera bidaltzen den edozer gauza, azkenean gure sisteman dagoeneko virus bat edo baldin badukagu, sistema hauek internetera informazioa bidaltzen saiatzen dira. Ze informazio? Zure ordenagailuan
bildu duten informazioa. Ze informazio mota? Gure datu pertsonalak, gure pasaitzak, gure fitxategiak, edo zer gauza izan daiteke virus motaren arabera, hor gauza ezberdinak izan daitezke, bale? Zalantzarik planteatzen ez dira zutenez, aurrera egingo dut. Gomendio gehiago, gure online pribatutasunaz jabetu. Saiestu informazio pertsonal sentikorra ematea, seguruak ez diren webgune orrialdetan. Berrikusi beti, bizitatzen ditugun webguneen pribatutasun politika. Azkenean hemen ere, argi eduki behar da, zerbitzuak erabiltzen ditugunean, doakoak izaten direnen, ez dira doakoak. Guk gure informazio pertsonalarekin ordaintzen dugu, eta informazio hori, nolabait, enpresa hauek, beste enpresa batzuetara saltzen diete, teknika komertzialak lantzeko edo beste gauz batzuetarako. Kasu honetan hori ez da garrantzitsuena. Beraz, gure informazio pertsonala politikak onartzen ditugunean, horrelako gauzak argoki behar dira. Hemen gauza da sistema askotan, Europa mailan gauza hauetaz informatu egin behar gaituzte, eta guk aukeratu behar dugu hori onartzen dugun, edo ez. Gauza da, onartzen ez baldin dugu zer gertatzen da? Normalean, beraien politikak onartzen ez baldin baditugu, ezin izango dugu beraien sistema edo aplikazioa erabili. Punto. Erabili izateko onartu behar izango dugu. Kasu batzuetan, politika hauen artean, gauza batzuk ez onartzeko aukera ematen digute. Hau da, zati bat onartu behar izango du derrigorrez, eta beste zati bat aukeran izango dugu. Hala ere, argoki behar dara, politikan onartzen duguna, onartuta dago, eta punto, eta gero ezin gara horretaz kexatu, Hoi edia beraie jartzen dizkiguten nolabait kondizioak, eta guk onartzen baldin baitugu, gero ezin gara horretaz kexatu. Logikoa da, ezta? Beraz, argi euki zen webunetan sartzen garen, zer onartzen dugun webune horietan, eta ze informazio sartzen dugun batez ere pertsonalki, hau da, gure izena bizenak, kontu korrontea, txartelaren zenbakia, gure helbidea, gure telefonoa, gure e-maila, horrelako datuak webgune batean sartzen direnean, webgune hori fidagarria den edo ez, begiratu beharko dugu lehenengo, informazioa bilatu interneten ea webgune hori fidagarria den edo ez, eta gure informazioa sartzea aukeratu baldin badugu altan emateko beraien zerbitzua erabila izateko, argi euki zer onartzen dugun, hortarako daude politika horiek. Eta honekin lotuta ere, lehen aipatu dugun HTTPS, normalean nabigatzailean esteka agertzen den tokian, webgunearen helbidea agertzen den tokian, kandadutxo txiki bat izaten dugu, eta horren bitartez ere adierazten digute HTTPS hori daukan edo ez. Eta hau esaten dizuet, zeren HTTP edo HTTPS kasu askotan nabigatzailearen arabera, izkutatuta egoten da, ez digute erakusten. Xaguarekin nabigatzaile barran klikatzen baldin badugu, hau da, webgunaren helbidea dagoen tokian klikatzen baldin badugu, HTTPS hasieran jarriko digu, HTTP edo HTTPS, daukan zati hori. Eta beste aukera izango itzateke lehen aipatu den kandadutxo hori begiratzea, hori pista bezala. Gure aholku eraginkorrak gure web nabigatzailearen segurtasuna bermatzeko, lehen ere esan dizuet, ehuneko segurtasuna ez da existitzen, hori argi eduki. Gure nabigatzailea gure datuta mantendu. Hau, lehen aipatu dugu, sistema eragileak, hau da, Windows, iOS, Android eta guzti hauek, Linux, sistema eragileak eguneratuta izan, beraien ahultasunak konpondu ahal izateko. Eta aplikazioekin, berdin, kasu honetan nabigatzailea, aplikazio bada, beraz, hau lehen ere aipatu dugu, bai sistema eragileak, bai aplikazioak, eguneratzea gomendatzen da, dauzkalten ahultasunak
nolabait konpondu ahal izateko, bale? Eguneratzea ez da bakarrik funtzio berriak emateko. Funtzio berriak ematea da aukera bat, beste bat izan daiteke, dauzkaten akatsak konpontzea, bale? Segurtasun luzapenak erabili. Iragarkiak blokeatzeko luzapenak, bale? Luzapenak estentsioak, estensiones bezala agertzen dira normalean nabigatzailetan, bale? Adblock agertzen da parentesien artean, script maltzurren blokeatzaileak edo VPN-ak babes geruza gehigarri bat gehi diezaiokete gure nabigazioari, bale? Bueno, adblock bezalako estentsioak badauzkagu eta hauek egiten dutena da nolabait webgunetan sartzen garenean iragarkiak irakusten dizkugute leiho berri baten moduan, bale? Eta horrelako gauza, bueno, adblock hau erakusten dizkiguten iragarki horiek nolabait blokeatu egiten dituzte. Gaur egun webgune askotan hau begiratzen dute, horrelako estentsioak erabiltzen gauden konprobatu egiten dute, eta hauetako estentxio bat erabiltzen baldin bagaude zuzenean, ez digute webgunea erabiltzen uzten, horrelako estentxoak desaktibatu edo kendu arte. Bale? Eta hau ere, bueno, garai batean etzen horrela, baina gaur egun, bai. Azkenan webguneak iragarkien bitartez dirua irabazten dute, eta iragarkiak ez badia erakusten, jendeak ez du klikatzen, eta horrek suposatzen du webguneak ere ez duela dirurik irabazten iragarkiekin, bale? Beraz, webgune askotan nolabait sistema hauek erabiltzeko aukera mugatu egiten digute, bale? Baina alden webguneten behintzat, erabiltzea gomendatu egiten da, bale? Orduan alde batetik estentxoa dauzkagu, bale, edo luzapenak, eta gero, bueno, VPN-ak lehen ere aipatu ditugu, beste segurtasun geruza bat da, bale? Azkenean VPN bat zer da? Bueno, interneteko ordenagailua da, eta VPN bat erabiltzen dugunean gertatzen dena zer da? Azkenean guk internetera ateratzeko, gure ordenagailutik lehenengo VPN-eko ordenagailu batera doa gure informazioa, eta gero hortik ja internetera aterako da guk eskatzen diogun tokira, bale? Beraz, gure informazioa dana beste ordenagailu batetik pasa beharko da lehenengo gure ordenagailura iristeko, bale? Horregatik azkenean, bueno, beste traba bat jarri dezakegu tartean internet eta gu erabiltzaile bezala, hor tartean beste traba bat jartzen dugu VPN-ekoa, bale? VPN izena dukana. Navigazio segurak gaitzen du, bale? Nabigatzaile askok navigazio segurua edo modo ez ezaguna bezalako funtzioak eskaintzen dituzte. Horri esker, interneten nabigatzen dugun bitartean gure datuak babesturik daude. Bueno, hau ez da egia, hori ere argi bar da. Nabigatzaileak edo, bueno, enpresak esaten dizkiguten informazio guzti hori ez da horrela goitik behera sinistu behar, bale? Orduan, kasu batzuetan navigazio seguru hau, bueno, segurua dela esan dezakegu, bale? Baina hau ez da inongo miraririk eta ez da uneko segurua, bale? Badaude ikerketak eta ikusi da nola nabigatzaile batzutan, bazezagun modua eta segurtasun modu hau ez duela kasu guztietan beraiek esaten duena egiten, bale? Horregatik esan dizuet lehen, hemen agertzen dena ez dela egia, bale? Egia bada, baina bakarrik kasu batzuetan, ez guztietan. Beraz, hori ere argi eduki, bale? Segurtasun sistemak erabiltzen direnean, ondo informatu behar gara, zeintzutan babesten gaituzten eta zer egiten duen, bale? Eta aldugun informazio gehiena bilatu, sistemak erabili aurretik, bale? Jakiteko, zer suposatzen duen sistema hori erabiltzea. Bilaketa eragile fidagarriak erabili. Hemen ere, aukeratu ezagunak diren bilaketa eragileak, bale? Hala nola, Google edo Bing. Hauek pribatutasun eta segurtasun politika zorrotzak dituzte. Azkenean, hau da, interneteko edozein denda bezala. Internet bidez erosketak egin barritugunean, denda horrek duen seriotasuna, konprobatu behar izango dugu, erosketa egin baino lehenago, paketea iristen ez baldin bada, zer egin behar dugu, bale? Zer esaten digu webgune horrek, hau kasu honetan,
edo kasu gertatzen dena, zer esaten du den da horrek egin behar dugula. Vale? Eta horrela, edozein gauzarekin. Vale? Azkenean ikusteko, enpresa hori serioa dela, arazoak sortzen erenean enpresa hor dagoela, eta ez bakarrik dirua lortzeko, eta gero ja hor konpon. Vale? Kasu honetan bilatzaiekin gauza berdina. Gomendatzen da, bilatzaile serioak erabiltzea, azkenean horrek suposatzen duelako, bertatik nolabait dagoen informazioa seguruagoa delako, vale? Edo hori suposatzen da. Zergatik, enpresa hauek nolabait hemen jartzen duen bezala, segurtasun politika zorrotzak aplikatzen dituztelako beraien informazioa bertan ager daitezen, vale? Beraz, webguneak horra agertzeko, beraien politikak bete behar dituzte eta politika horiek normalean oso zorrotzak izaten dira. Beste bilatzaile batzuetan, normalean ez dira hain zorrotzak, beraz, legalagoa ez den informazioa ere topatu daiteke beste kasu horietan, vale? Eta, claro, hain legala ez den tokietan ere, segurua ez diren gauzak ere topatu daitezke, vale? Horregatik horren gomendioa. Egunaren URL-aren ebaluazioa egin. Esteka batean klik egin aurretik, egiaztatu URL-a legezkoa eta segurua dela ziurtatzeko. URL-a da esteka bat, hau da, web helbide bat. E-mail bat, WhatsApp bidez mezu bat bialtzen egutenean, webgune batean gaudenean, kasu askotan esteka bat ikus dezakegu, eta gauz bat da estekaren itxura estetikoa, eta beste gauz bada, esteka hori nora biali behar digun, zen helbidera biali behar digun. Esteka baten itxura izan daiteke argazki bat, bideo bat, testu bat, modu askotako izan daiteke botoi bat. Testua denean, kasu batzuetan, helbidea bera izango da, baina beste kasu askotan, klik hemen jarriko dizue, eta klik hitz hori edo klik hemen hitz hori urdinez eta azpimarratuta egongo da, eta hori normalen esan nahi du, hori esteka bat dela. Gauza da, hori ez da helbide bat. Klik hemen edo klik, testu hori bakarrik, ez da web helbide bat. Baina gauza da, guk hor klikatzen dugunean, horrek helbidez zehatz batera bialiko gaitu. Beraz, begiratu behar duguna da, biali behar gaituzten helbide hori segurua den edo ez. Eta hortarako, badaude webgune batzuk, esteka hor jarrita, webgune horrek segura den edo ez esaten egun. Puntu batera arte, hori ere, uneko ziurtasuna ere ez dauka, baina ezer baino hobe bada. Eta bestela, lehen esan dizuet, xagua esteka horren gainean jarri ezkero, navegatzailearen azpikaldean, ezkerraldean, normalean, esteka horrek zein webgunera biali barra dituzten ikusi ahal izango dugu. Hau da, https://www, hau da, www.ezdakizer.com, zen webgunetara biali barra duten ikus dezakegu, eta horren bitartez, ikus dezakegu hori fidatzikoa den, edo ez hau da, korreoseko e-mail bat edo mezu bat jasotzen balin badugu, esteka badaukagu hor, korreoseko webgune batera sartzeko helbidea begiratzen dugu, eta korreos zeren ordez karekin idatzita dago. Hori ez da fidagarria. Zergatik, korreos enpresa zerekin izen hori zerekin idatzita dagoelako, eta ez karekin. Beraz, karekin agertzen balin bada esteka hori, webgune hori segurasko ez da enpresa horrena, eta segurasko oso legala ez den zeo zer egiten adiri da webgune horrekin, Beraz, estekak konprobatzea klikatu horretik gomendagarria da, labur bilduz, interneteko nabigazioa segurua arduradun pertsonala da, eta serio hartu behar dugu. Alde batetik, azken segurtasun neurriekin eguneratuta egotea, eta beste alde batetik, aholku edo gomendio horiek kontuan hartzea. Lagungarri izango da, gure informazio pertsonala babesteko, eta onlineko esperientzia seguru batez
gogoratzeko, bale? Eta hau internetarekin zerikusia daukan edozer gauzari aplikatu beharko diogu. Adibidez, inteligentzia artifiziala gaur egun oso modan dago, kontuz izan inteligentzia artifizialari ematen diogun informazioarekin. Adimen artifizial hauek informaziorik gordi egiten dute, aztertu egiten dute, horretaz ikasi egiten dute, bale? Eta gure argazkiak jartzen balin ditugu, gure argazkiak gordeko dituzte, eta sortzen dituzten argazkiak hortik aurrera zure irudi horren erabilpenarekin egingo dute. Bale? Eta irudiekin esaten dugun bezala, edozein daturekin, enpresaren datu batzuk sartzen bali maizkiogu, horrek datuiek ere erabiliko ditu bere onurako, bale? Eta horrela sartzen diogun edozein informazioarekin. Beraz, internet bidez informazioa sartzen dugunean, kontu zibili behar dugu, bale? Mila esker, gaurko hitzaldian hemen otagatik, ikusten dudanez zalantzarik ez didazue planteatu, badakizue astero gai berri balantzen dugula, dagoeneko hilabete honetan ez dira hitzaldi gehiago egongo, baina maiatzean bertu bueltatuko gara gai berrirekin, bale? Beraz, mila esker gaurkoan hemen egotagatik eta hurrengora arte. Agur!